Bueno, gaurkoan Urantzu pilotalekura gerturatu gara, hemen pilotaz jokatzeaz gain, Ilkapo Hondarribia eskubaloi taldeak ere batzuetan entrenatzen du, bestetan Hondarribiko kiroldegian entrenatzen dute. Aurten denboraldia ikusgarria egiten ari dira, momentuz 6 jardunaldietatik 5 irabazi dituzte eta bakarra berdin du. Eta gaurko protagonista Joseba Zabala da, Ilkapo Hondarribiako atezaina. Eskerrik asko gonbidapena jasotzagatik eta gurean izateagatik, Joseba. Zuri. Esan bezala, denboraldia ikusgarria egiten ari zarete aurten, 5 garaipen eta berdinketa bat hain zuzen ere lehenengo jardunaldian. Bai, lehenengo jardunaldian izan genuen arazo bat, Bidasoarekin entrenatzen ari den gazte guztia ezin izan ziren jun, zeren momentu horretan Bidasoak partidu garrantzitsua zituen. Eta orain dagoen pandemiaren arazoarekin beldurra dago positibo bat edo agertzea batez ere lehenengo taldean, eta orduan jende gutxi jun ginen eta hala ere berdinketa oso ona lortu genuen. Eta bero beste partidua nahiko erraz, azkeneko gazte izen pixka bat gehiago kostatu zitzaigun, baina orokorrean nahiko erraz ere gara irabazten eta horra jarraitzen dugun. Batzuek gaiaren inguruan gehiago jakingo dute, beste batzuk gutxiago, baina Ilkapo Hondarribia deitzen zarete, baina Bidasoaren arrobiko taldea da. Bai, hori da. Direktiba berria sartu zenean, Hondarribia eskubaloiarekin nola daiteko hitzarmena egin zuten, eta ja pasan urtean nola daiteko filial bat ginen, eta horrek ematen zigun aukera gure taldeko jokalariak momentu batean Bidasoako lehen taldearekin jolastera, eta orduan ikusten dugun oraina Gorka Nieto, Tao, Furundarena, Urruzola eta Martin Santano eta horrelakoa gurekin daukate fitxa, eta gero Bidasoarekin jolasten dute noizbehinka, eta hori. Eta entrenamendutan imaginatzen dut nabaritzen dela, ez? Agian, gehienak zuek baino gazteagoak izango dira, edo zu baino gazteagoa izango dira, baina nabaritzen da, ez? Erritmoa eta entrenatzeko beste grin bat. Bai, urte honetan ezin izan dugu haiekin asko entrenatu, izan ere pandemiaren arazoarekin ez da oso komenigarria bi taldeetan egotea jokalariak, eta orduan partidua daukagunean asteburu horretan etortzen dira eta pare bat entrenamendu egiten dute, eta hor nabaritzen da, zeren ere jende gehiago gaude, 6-6-en kontra egiteko aukera daukagu, eta hori asko nabaritzen da, eta entrenamenduaren kalitatea asko betzen du. Eta, entrenatzaile modura, Bidasoaren mito bat daukazute entrenatzaile bezala, Aitor Etxaburu. Zer da Aitor Etxaburuk zu entrenatzea? Imaginatzen dut txikitatik zu Bidasoako jarraitzailea zarela, eta ikusi ez dakit, baina behintzat entzundakoa izango zera. Bai, gu jokalari veteranoagoak garenak, gehiago entzun dugu Aitor Etxaburu, Benson eta horrelako taldea egin zutenean. Baina gazteak segurazki ez dute hainbeste ezagutzen Aitor, baina guretzat da kriston aukera, ez? Horrelako eskubaloian hainbeste gauza irabazi dituen pertsona batek zuri bere gauza transmititzea eta horrela guretzat privilegio bat da, eta ezin gara kexatu, ez. Ez bakarrik irabazi dituena, baizik eta kanpoan ere entrenatu du, lehen mailan, Asobaligan, Frantzian ere bai, eta orain zuei transmisio hori, zuk ere jasoko, edo zuek ere guzti horiek kudeatzen jakin beharko duzue, transmisio hori jaso, ze batzuk ere beste Ilkapo Hondarribiako edo Bidasoko entrenatzaileak izango zaretelako. Erintzan ere entrenatzaile honak izan dituen Bidasoan jolastuak, gero hemen lehen Biki de Laza zen entrenatzailea ere jokalari bezala gauza asko irabazi ditunak eta horra, eta hori esan bezala Aitorrek ere bera-beran ibili da, Anaitasuna Asobalen, Bidasoan Asobalen, gero Frantziako lehengo mailan, eta ikasteko ni entrenatzailea naizela ere ariketak eta gauzak hartzeko eta gure mailara egokitzeko eta kriston informazio iturria. Taldera bueltatuz, Ilkapo Hondarribira bueltatuz, aipatu dugu, 5 garaipen lortu dituzue, berdinketa bat,
bost garaipenak jarraian, denboraldia berrekin zenetik, eta ja klasifikatuak zaudete datorren faserako. Ez dakit ja hasiko zareten, ala oraindik ligako neurketak dituzuen, baina ja sailkatuak zaudete. Uste dut beste multzoan badagola partiduren bat pendiente dagola, baina uste dut ez direla jokatu behar, eta egingo dute, ez dakit nola egingo duten, eta azkenean orain arte dagoen sailkapenarekin egin dutena da multzo bakoitzeko lehenengo lauak haien artean jolastu eta final laurdenak egitea. Guri tokatu zaigu Loyola, Indautxu, Bizkaitarrak, eta gero dira kanporaketak. Lehenengo partidua guk nola liderrak izan gara, lehenengo partidua Bizkaian daukagu, Bilbon, eta bigarren etxean, eta gero hori kanporaketa hori pasatzen baldin baduzu, egongo ziren final erdiak, eta hor bai, irabazten baldin badugu, sailkatuko ginen igoera fasera. Jolastuko genuen finala, baina finala izango zen ja pixka norden txapelduna jakiteko, baina ja finalerdia pasatzen baldin badituzu, ja finalera sailkatuta, ja igoera fasera sailkatuko ginak. Eta gero ja ez dakigu nola izango den baina. Orduan gutxi gora bera, iaia behartutak zaudete denboraldi hau galdu gabe igarotzea. Iaia behartutak zaudetelako partidu guztiak irabaztera hortik aurrera. Bai, hori da. Agian partidu txar bat baldin badaukagu, nola den joanekoa eta etorrikoa, daukagu aukera, imaginatu galtzen dugula 4 golengatik, daukagu aukera bigarren partiduan partidu hori irabazteko 5 edo gehiagotik, eta saiatzeko, baina gure intentzioa da partidu guztiak irabaztea, eta ahalik eta lehen jolastu finala eta gero sorta daukagu. Orduan helburu argia da, taldearen maila ikusita jokalari askok Bidasoko lehen taldearekin entrenatzen dutela, eta ikusita ere nork entrenatzen dizuen, osagai guztiak dituzue, igoera fasera igarotzeko eta hori ere gainditzeko eta beste maila batean egoteko taldea, ez da? Bai, nire ustez hori izan beharko zen helbururik garrantzitsuena. Zeren, orain ditugun jokalarien maila behar dute nolaiteko beste arerioak eta bat izatea maila altuago bat. Zeren, azkenean daude ohitutak Asobalerekin batzuk entrenatzen eta gero bigarren nazional maila pixkat errespetu guztiarekin ez da oso altua maila horretako jokalari batentzat. Orduan, nire ustez oso garrantzitsua izango litzateke gure bigarren taldea maila gutxienez lehenengo nazionalean egotea, zen hor maila nahiko polita bat daukagu eta hor jokalariak hobetuko dute askoz gehiago, seguro. Aipatu dugu, hemen pilotaleku berri eta majo honetan entrenatzen duzuela batzuetan. Bidasoa hasieran hemen, Bidasoaren hasierak hemen izan ziren, bere neurketa jokatzen, Asoba ligako partidu ugari eta ligaren bat ere hemen irabazia dauka. Ez dakit zer moduzkoa den hemen entrenatzea, erosoa, gustora zaudeten? Aurten ez dugu entrenatu hemen, zen normalean etortzen ginen hemen alterofiliako gimnasioetara pesak egiteko, baina orain COVID-arekin ezin dugu areto hauek erabili eta orduan normalean ez gara etortzen. Baina pasan urtean pesak egin ondoren batzuetan jaisten ginen eta ohituta aldi mazaude hartalekun edo Ondarriko kiroldegian entrenatzera pixka gerragoa, baina behintzat ez dago beste aukera askorik, ez dago gaizki. Osondo, Joseba, eskerrik asko gu jasotzagatik eta animo geratzen zaizuen, denboraldian geratzen zaizuenaren inguruan eta ea lortzen duzuen helburu hori, igoera faserako txartela lortzea. Bai, mila esker, Xabi. Eskerrik asko.